Bai, ona Euskararen etxera ekarri dugu proiektuan zehar sortutako erakusketa edo argazki bilduma, beraien testu eta musikarekin ere, ez? Prozesua izan da 8 hilabetetan zehar egindakoa eta obra bakoitza, ez? Obra bat da argazkia, testua eta musika, obra bakoitza da barruti bakoitzean. 8 hilabete eta 8 testu. Osea, 8 hilabete eta 8 obra eta 8 barrutika. Eta orduan sorkuntza prozesua ezberdina izan da, ez? Batzuetan izatezan argazki batetik hasita, adibidez hau izan zen lehenengo kasua, ez? Lehenengo argazkia eta hemen sortu zen lehenengo obra, ez? Argazkia izan zen, gero testua eta gero musika sortu zen. Baina beste batzuetan alderantziz izan da, edo testutik sortuta edo musikatik. Ez dugu euki nola baiteko finkotasun bat, baina prozesuan arabera. Azkenen obrarekin eta argazkiarekin isladatu nahi genuen beste nola baiteko bilbo bat. Orain arte, batez ere azken urte hauetan ikusi dugu bilbo internazional bat edo, aigela eraikin ezberdinak egiten ez dagoena egiteko kanpoan eta, baina berez, auzo bakoitzak bere xarma edo badaka. Eta orduan honekin ere hori erakutsi nahi genuen, ez? Auzo bakoitzan edo barruti bakoitzak nola baiteko zerbait hori da badakala, ez? Eta nahi ere niretzako ere ona izan da barruti ezberdinak ezagutzeko ere. Igual zentrokoak edo gehiago ezagutzen dituen, baina beste batzuk, kanpoago dauden beste batzuk, otxarkoa edo gutxiago, esplorazio bat izan da ere. Ni pozik proiektuakin nago. Proiektua bere osotasunean danon artean burutu dugu eta posteko moduko zehose da. 3 disiplina nazten genitxunez, hasiera batean pentsau genuen 3 formatutan ezagutzara ematea proiektua. Bata ikusi dugun argazki erakusketa da, argazki itzakitzea guziakana, bestia liburuzka, naiz eta CD liburuzka da, orduan musikara barruan dato, eta hirugarrena izan ditzake zuzeneko musika emanaldi bat. Orduan, testuak, Aitorrek argazkitzen inguruan esan daban antzerako zehose gertatzen da 8 testu dira, 8 barrutin ingurukoak, argazkitzen badakete barrutitzekin zuzeneko harreman bat, argazkitzetan barrutiko lekuren bat edo erakusten da, testuek baina ez dakate barrutiekin lotura zuzenik. Testuetan egitea esan, islatu nahi izan dira gai desberdinak, batzu gaina unibertsalak, bakarra da islatu da, pertsonen arteko komunikazioa, maitxasunan inguruko gogoetak ere badaude, edertasunan ingurukoak, eta nolabait ere argazkitzen bitxartez lotu dira bilduri. Badago ere hirien inguruko gogoeta orokorra horik, pare baten, baina holaxe, jungera sortzen testua, prozesuak aurrera inala, batzutan argazkitik abiatuta, beste batzutan testua izan da sorburua, abiapuntua eta beste batzutan musika. Azkenean espektakuloa da pixkat, nahi genuen sortze prozesu hortan landu ditugun 3 elementu hauek, hau da, obra bakoitza da, argazki bat, testu bat eta musika bat, barruti bakoitzekoa. Nahi genuen nolabaiteko 3 disiplina horiek emanaldi batean lotu, batu eta ere sortze prozesuaren bigarren fase bat moduan egin ideia honetatik hartuta, hori nola azalarazi kontzertu formatuan edo zuzeneko emanaldi moduan. Orduan, ideia da, egin duguna da 3 musikari goaz, jotzen ditugu 8 obra hauetaz aparte beste abesti batzu bai eta beste gauza batzuk. Gero eramaten ditugu zuzeneko proiekzioa bai, eta egiten duguna da proiekzio batzutan Aitorrek ateratako argazkioekin egindako montaje batzuk, gero jarriko baten bat, eta hortaz aparte eramaten dugu abeslari aktore bat. Egiten dituela ere, bakarrizketa batzuk, testuak errezitau, eta ematen du
Unai behin saldu zuen moduan, edo idatzi zuen moduan, universo literario musikal visuala, olako zer sortu estenatoki batean, eta da pizkat hiru diziplina horieko uztartuz, sortu dugu emanaldi bat, 40 minututakoa, eta egiten duguna da, 8 obra hauetaz aparte, Unai eta Aitorren testu gehiagokin, olako gesti berri batzuk egin, eta jolastu pizkat, nasketatxo bada. Horain oso modan dago multidisziplina hori, ez? Nik uste ikusi arte jendeak ez dakiz zer da, ez? Igual, jendeak behin egin dugu, orain arte barra egin dugu, eta jendeak gustatu zitzaio, eta desberdina da, ez? Ez da bakarrik kontzertua, eta